Aditzak adierazitako ekintzaren aurrean hiztunak hartzen duen jarrerari dagokio modua. Euskarazko moduak lau dira: indikatiboa, subjuntiboa, ahalera eta agintera. Egoera edo ekintza, era neutro eta objektibo batez aurkezten dute indikatibozko adizkiek, eta haien aditz laguntzailea izan edo edun erakoa izaten da. Zer egingo dugu auzoko jaietan parte hartzeko? Ni kulturako egin hitz egitera joango naiz, diru laguntza lortzeko. Ni auzokideekin bilduko naiz, antolakuntzan parte hartzeko eskatzeko. Nik ohar bat idatziko dut, tabernariei laguntza eskatzeko. Indikatibozkoen multzoan daude baldintzazkoak, euren baldintza eta ondorioekin. Baldintzak aditz laguntzailearen aurrean ba morfema izaten du, eta ondorioak aditz laguntzailearen amaieran ke morfema. Jaietako antolakuntzan parte hartzen badugu, puntu pila bat irabaziko dugu auzokideen aurrean. Ez dago gaizki pentsatua. Udaleko kulturakoekin hitz egitera joango banitz, dirurik ematen duten jakingo nuke. Nik auzokideak bilera batean elkartzea lortuko banu, jain antolakuntzan parte hartzeko eskatuko nieke. Hori da martxa hartu duzuen arrazteak. Nik tabernari eta dendariak bilduko ditut, ea lortzen dudan auzoko jaietan inplikatzea. Aditzak adierazitakoa subjektibotasun kutsu batez islatzen du subjuntiboak. Subjuntiboko aditzek normalean desio edo nahi bat adierazi ohi dute. Edin eta ezan aditz laguntzaileen bidez eratzen dira. Bukaeran, N atzizkia daramate, eta aditz nagusiak ez du aspektu markarik hartzen. Egin dezagun auzokidea txunditzeko moduko zerbait jaietan. Ados, kulturakoen gana joango naiz, informan azaten eskatzera. Ni auzokideekin bilduko naiz antolakuntzan parte har dezaten eskatzeko. Ni ohar bat idatziko dut auzoko tabernariei diru eman diezaguten eskatzeko. Zerbait gerta daitekeela edo egin daitekeela adierazten dute ahalera multzoko adizkiek. Laguntzaileari ke modu marka erantziz osatzen dira. Zer egin dezakegu auzoko jaietan parte hartzeko? Ni kulturakoekin hitz egin dezake diru laguntza lortzeko. Ni auzokideekin elkartu naiteke eta antolakuntzan parte hartzeko eskatu. Nik ohar bat idatz dezaket auzoko tabernariei laguntza eskatzeko. Agintera aditz moduak solaskide bati edo bati baino gehiagori emandako agindua edo debekua adierazten du. Subjuntiboak bezala, aginterak ere edin eta ezan aditz laguntzaileak erabiltzen ditu, eta aditz nagusiak ez du aspektu markarik hartzen. Hori bai, haiek ez bezala, aginterako adizkiek ez dute ke modu marka hartzen. Zu, Kristina, joan zaitez udaletxera eta galde ezazu ea diru laguntzarik ematen duten auzoko jaietarako. Ados. Zuk, Koldo, bidutazu auzokideak eta ezka iesaiezu antolakuntzan parte hartzeko. Konforme, zuk, Xavier, idatzezazu agiritxo bat dirua eskatzeko. Gero egin itzazu kopiak eta sarritzazu kartazaletan, eta eraman tabernariei. Hau da, martxa hartu duzuna gazteak.